Guk lau seme alaba daukugu eta sekula ez duguki arrazoik izena jartzeko. Betik adostuta izan da bixon artien. Bebai izan gare kontrakue izena jartzeko itxura hori gurasoen izena jartzekotan eta salbuespen bat izan zen laugarrenarekin jarri gauena Monika, nire aman izena, baina izen politxa dalako eta ez da arrunta. Eta bestiek alaitz, einaut eta amanez dira. Gure kasuan egia esan bai, oso erraza eta azkarra izan da erabaki hartzea. Hoia, 16 urteia pasau die eta nase gogoratzen oso ondo, baina bi liburu gauken etxien izenarekin eta mai gainien jarri izenak eta jakin hostien mutile edo neska zien joan deskartetan eta gero auketak egin. Egin genuena izan zen bakoitzak zerrenda bat egitea, gero partekatzea eta hortikan atera genituen 3 izen eta aukeratu genuen azkena. Izen euskalduna izatie eta motza bai, ni abizen luzie dauket, die konpostuak, eta badaki zer da betetzie inpresuek eta... Gure kasuan familia loturari. Azkenean haurraren izena bi familietan presentzia daka eta polita izango zela pentsatu genuen. Denbora zibiltzie eta ondo pentsetie izena, porque bere seme alabaindako da eta bizi osorako. Esango nioen lehendabizi ez erotzea atzko. Eta hoberena dala zerrenda bat egitea, bakoitza zerrenda bat egitea, 5 izenekin eta hortikan ja 3 izen ateratzea eta erabakitzea azken izen hori. Ni abenduak 13an jaio nintzen, Santa Lucia egunien. Eta nire etxekoren bat pentsauzan jartzie Lucio izena. Nire aitaita oso itxusia pentsau jatorri izena eta eskatu zen bere izena jartzie Feliz. Nire sekula ez da gustau, Feliz izena, eta liburu baten ikusen nuen Feliz esekin. Eta eskatu nuen udaletxeko idazkariari izen aldatzeko. Bera konsultau zen euskaltzendiakin eta esan onartu. Esan zauen, Peli dala izena Feliz euskeraz. Beraz, Peli geratu nintzen, baina ondiokan jentie, 30 urte pasa hostien jarretzen da Feliz izena deitzen, eta kriston amorroa emuten da jentie deitzie Felix Ekizekin. Egia esan beti gustatu zait. Motza da eta erraza eta asko gustatzen zait bai.